Kaixo, gu gara. Jaju Eta Lukas. Esperimentua da. musika flotantea. Materialak dira, disko bat, musika bat eta kola. Lehenengoz, disko ipini eta gora kola ipintza. Gero tapoi ipini. Igo. Ahora. Orain. Bigarrena, Pasua. Ipini. Musika. Ponemos. Ipini eta itxaron 10 minutu. Eta gero, hemen, oe. Ojo. Eta gero, jolastu bere lagunekin, eta partido jolastu hauekin. Eta hau da gure esperimentua.